Bizidugun osasun krisiak ez du mundu aldatu, baina bai munduari begiratzeko dugun modua. Hemos visto que precisamos de cambios para afrontar esta crisis y garantizar un futuro mejor y más justo. Beharko litzateke marko berri bat. Ze bestela, ba beti salbatuko dira boteretsuenak, indartsuenak, gurean ere bai. Aliantza hoietatik, eraikitzen ditugun aliantza hoietatikan, baserritarrekin, herritarren artean eta mugimendu sozialen aldetik, hortik lortuko ditugula agenda politikoak aldatzea. Es decir, que a una persona cuando hable de buena democracia, junto con estas ideas que estábamos compartiendo sobre la gobernanza, le venga a la mente la palabra o el adjetivo local. Euskeraz produzitzen duen horri, estatus berezi bat aitortu behar zaiola, hain justu, onura bat ekartzen diolako gizarteari, bestela egiten ez dena. Ez da dugu geure buruaren ardura kolektiboa hartzen, ez gara herri izan. Behartu egin behar dugu geure burua, eta behartu egin behar ditugu alderdiak eta erakundeak, agenda politiko berri horri entzen. Hablar de los cuidados no es idealizar los cuidados, es sacar a la luz los conflictos profundos que están en los cuidados. Entonces, ¿tanto aplauso en los balcones? ¿A qué? ¿Por qué aplaudimos en los balcones y no exigimos inmediatamente la publicación de la sanidad privada, por ejemplo? Zaintza erdigunean jartzea ez da soilik zaintza lanak bermatzea eta sustatzea eta duintzea. Zaintzea baita ere da zure bizilaguna zaintzea, herriko dendara jaistea, erostera. Zaindu behar dugu herri modua, zaindu behar gara guztiok eta zaindu behar dugu gure herria. Llevamos años, muchísimo tiempo reclamando una conciliación laboral, flexibilizar las condiciones, quitando el presencialismo que no sirve para nada. Ha hecho falta una pandemia para que nos demos cuenta que muchísimos de esos trabajos se pueden hacer desde casa. Nire ustez badaude esperientzia batzuk herrietan, herri batzuetan, oso oso interesgarriak direnak, zeintzuetan elkartu egin diren, gunea sortu dituzten kulturgintzaren ekosistema. Herriko kulturgintzaren ekosistema guztiko eragileen artean, eta oso emaitza onak ematen ari. Ja. Egia da, dikotomia faltsu bat dela, eta ikusi genuen, orain aste batzuk, ekonomia edo osasuna elkarfoka dauden kontzeptua direla esatea. Hori horrela da, baina badaude elkar kontrajarriak diren errealitatea, eta da, herria babestea edo merkatuak babestea, herria babestea edo ekonomia babestea, eta berriro ere, irabazi duena da ekonomia babestea. Yo creo que también hay que resaltar la importancia de que las decisiones se tomen cuanto más cerca al ciudadano mejor. Creo que hay que pasar del vencer a trabajar conjuntamente y que depende de eso nuestra capacidad política. La parte de la reunión es que tenemos directi, zabal, eta adegi korbat, eta herri mailakoa, eta baila hori, eta baila hori egiteko, eta palanka bezala da egiteko, Jauziaren ere esatzen dugunean, esan nahi duguna da, momentu ontan, Araban, Bizkaian, Gipuzkoan eta Nafarroko iparraldean, 25 urtetik berako aur eta gaztei zuzendutako jarduera praktikamente guztiak euskeraz izan daitezke ze. Denek ulertzen dute. Euskal Herrian behar duguna da, lurraldetasunari begira, lurraldean nola erabiltzen dugu ekologiko kire bai, ze baliabide non inbertitzen dugu nura gaintzako, zeobia surgatzeko, eta bar, ba horre ez tabaida bat eman behar da, ez? Horrein arte egondana da, ba, guk zientzian ikusi dugun bezala, bakoitza bere esparruan, ba politikoki bakoitzare bere esparruan ibili da bere interesak mantentzen, eta horrek egin diguna da, ba herri bezala desoreka handiak sortzea. Etxeak borde garen bitartean, bueno, sistemak ahalbidetu du guk jaten jarraitzea, baina daueneko biztaratu duen lehenengo kontraesana da, pues guk jaten jarraitu dezagun, ikusi nahi ez ditugun zenbait jende erregularizatu beharra dago. Zer, bestela jende hori ez da joango bilketa lan horiek egitera, eta hori izan daiteke arazo orokor bat. ¿Queremos que sean solo algunos? ¿O queremos que sea la mayoría de la población, la mayoría de la sociedad la que controle y
valide si una tecnología tiene que ser utilizada, cómo tiene que ser utilizada. Y yo creo que también ha valido para eso, ¿no? Para darnos cuenta que hay algunas herramientas que, digamos, que nos empoderan y que otras que no. Y bintzat, lehenengo aldiz aukera izan nuenean kalera arten analizateko, ¿ves? Txetik izten eta ba, ez nuen zalantzan dirik izan. Behar nuena zela, aire garbia, erreka baten ondoan, edo zuaitz artean, edo holako naturarekin harreman bat behar nuen, ez? Eta nire paseo hori, ba, ez nuela nahi errepide baten ondotik izatea, baizik eta ba, natura ingurune batean. Atentzio asko ematen dit, zergatikan ez dugun egiten osasuna bezalako gai potoloetan markatu linea bat non eragile guztiak, partido guztiak eta denak ados egongo eden eta markatuko dugun gure politika urrengo urte luzetarako, ez da? Nitzek izaten dudana errigogoa egon badago, baina administrazio nagusiek eta bar hartu behar badiezen neurriak hortze daudela, ez? Creo que la fuerza está en nuestras manos. Que si dejamos de dar autoridad a lo de fuera y empezamos a dar autoridad a nuestras propias creencias, a nuestras propias ideas, a nuestras propias experiencias, es el primer paso para hacer este cambio posible desde abajo. Porque si no, el cambio va a volver a venir de fuera.